Azterlanaren bidez, emakumeen kolektibo jakin batek jasaten dituen desberdintasun egoerak ikustarazi nahi izan dituzte, erakutsi digute emakume hauen bizitza baldintzatzen dituzten faktoreak anitzak direla, eta besteak beste, hor eragina dutela generoak, adinak eta dibertsitate funtzionalak. Genero ikuspegitik eta intersekzionalitatearen teoria kontuan hartuta egin dute ikerlana. Izan ere, hainbat faktoreren artikulazioa kontuan hartuta soilik uler daiteke haien errealitatea. Errealitate hau, beraieko beto azalduko digute, baina orokorrean esan da kasu askotan lan baldintza prekarioetan oinarritzen da eta askotariko diskriminazioak jasaten dituzte. Horregatik da, hain garrantzitsua politika publikoak diseinatzerakoan kontuan hartzea pertsona bakoitzaren bizitza hainbat baldintzak zeharkatuta eraikitzen dela, baldintzatzen gaituzte generoak, genero anistasunak, baldintzatzen gaitu gure gaitasun fisikoak, arrazak, adinak, egoera edo maila sozioekonomikoak.